Medikazio honek ovulazioa eragiten dau. Oso garrantzitsua da esan zaizun egun eta orduan jartzea. Medikazioa prestatu baino lehen eskuak ondo garbitu. Kasa barruan aurrekargatutako siringa bat eta orratz bat aurkituko dozuz. Siringaren tapoiak kendu. Dosia ajustatzeko botoia biratu, leihoan nahi duzun dosia agertu arte. Orratzaren zigilua erretiratu. Orratza siringan konektatu. Orratzaren kanpoko babesa kendu. Orratzaren barneko babesa kendu. Siringa prest dago ziztatzeko. Alkoholarekin bustitako gasa bategaz, ziztadagunea garbitu. Azalean, atzamarrekin toles bat hartu. Orratza, zureganantz perpendikularki jarri eta azalean osorik sartu. Enboloa, astiro baina jarraian bultzatu. Dosi leihoan, 0 agertu arte. Likido guztia sartu dala ziurtatzeko, 5 segundu itxaron. Orratza, azaletik atara. Ziztada ostean, erreakzio lokalen bat ageri daiteke ziztadagunean. Gorritasuna, mina, antura, sumindura, ubeldura edo odol galera txiki bat. Arruntak dira eta ordu batzuk ondoren desagertzen dira. Medikazio hau ez da beharrezkoa hozkailuan gordetzea, 25 gradutik bera dan bitartean. Sabelaldea ziztatzeko zonarik egokiena da. Bestalde, badira beste zona batzuk erabil daitezkenak, adibidez, iztarra. Kasuren baten, medikazioak sortzen duen likido erretentzioa dela eta sabelalde eta bularren handitasuna sentitu dezakezu. Emandako azalpenak jarraitu, eta dudarik izatekotan deitu.